Kaixo, kaixo nere supertxiki maiteak, zer modu zaudete? Ziur zuen superbotereak azten eta azten, entrenatzen eta entrenatzen. Gaurkoan, desioak nola eskatu behar diren erakutsiko dizuet. Bai, betetzeko baldintza batzuk daude eta modu egokian egitea oso garrantzitsua da. Badakizu nola egin behar den? Bai, ez? Ez badakizu ongi, jarraitu nirekin eta bideoan jakingo duzu. Aurrera supertxikiak! Gure supertxikiak bigarren liburuan 9. atalean beraien desioak eskatzen dituzte, baina arrakasta gehiegi gabe. Adibidez, Luarrek egarria du eta unibertsoari ura eskatzen dio. Baino, zehaztasun gehiegi ez dituenez eman, ura ekarriko dio unibertsoa, baina ze forman? Euriaren bidez. Beraz, zeintzuk dira pauso egokiak? Desioa betetzeko, zuzen betetzeko. Lehenengo eta esan genuen bezala, garrantzitsuena zer nahi dugun jakitea. Hori gabe, ez goaz inora. 2. Zehaztasunez idatzi, xehetasun guztiak aipatuz. Ez dezuna idatzi behar da, nola lortu behar dan. Hori ja, bide hori unibertsoak emango digu. Ondoren, sentitu jada egia balitz bezala, errealitate egingo balitz bezala, eta amaierako pausoa da, eskertua sentitu. Zure bizitzan jada egoteagatik, eskertua sentitu. Demagun adibidez, lagun gehiago nahi ditugula, gutxi dazkagula, eta gure desia dela, gehiago edukitzea. Eta hori da eskatzen duguna. Baino, ekarri dizkigu unibertsoak lagunak, baina ze lagunak agian ez dira inatseginak. Beraz, ondo zehaztu behar dugu ze lagun mota nahi ditugun. Adibidez oso atseginak, bata besteri laguntzea, edozein gauzarekin berakin kontatu ahal izatea, bata bestea maitatu eta zaintzeko lagunak, ezta? Betetzeko noski, lehenik zure burua ongi maitatu behar duzu. Eta zu ere lagun ona izan behar duzu, bestela ez duzu hori erakarriko. Ze pasatzen zaio Ibairi ere atal honetan? Bera, futbolari trebea denez edo izan nahi duenez, kopa bat eskatzen du, baina ez du zehazten ze kopa, eta zer ekartzen di unibertsoak? Freskagarri kopa bat. Ze iruditzen, goazen entrenatzea, ea nola eskatu behar diren desioak. Eta zuen desio bat hemen elkarbanatzen diazute, ongi idatzita, nola izan behar den. Gogoratuko ditugu pausoak. Zer nahi dugun jakin, 2. zehaztasunez eta xehetasunez idatzi, 3. jada zure bizitzan egongo balitz bezala sentitu eta eskertua ere sentitu. Beraz, pausoia jakinda idatzi izadazu hemen behan eta elkarbanatu izadazu. Oso gustora irakurriko ditut eta gainera botere hartuko du gero desio hori betetzeko. Konprobatuko dugu? Bai horixe, aurrera supertxikiak!